Irudi horretaz ere, ba, literatura asko egin da. Bueno, lehenengo esan behar da, normala dela, susmoak izatea, ikerketa ikertu behar aurlako gauzak, ze gauzak, benetan, ba, nahiko harrigarriak badirela, ezin da ukatu, baina harrigarria izatea ez du esan nahi faltsua denik, ikertu egin behar dela. Kasu horretan, ematen du, ziurtasun osoa ezin da zertu, baina begiratzen da baldin bada ba, gertutik eta mikroskopioarekin edo zerakin eta gehiago izango dut, restaurazio egin hitz egin dugu eta eurak ere piezaren restaurata dugu pieza hori eta hipotesi bera darabilte, hasieran hor berez hiru marra daudela, bata horrela, zuzena eta oblikua da. Eta hori santutasunaren marka da, santidadearena, beste pieza batzutan ere agertzen dena. Hori da hipotesi bat. Dana ala, eta ri pipiniko balu ere, ba, bueno, ipintzen du. Diskutio daiteke, lehenko ripa agertzen den laugarren mailan, laugarren mendean, bosgarren edo, zeigarrenean, eta zer dago, no? Baina berez, ba, ez duelako kuadratzen ez dakiz erekin,